Real learning. Ikastea ez da inoiz hain erreza izan. Jakintza guztiak klik bakarrean. Kaixo lagun, gaurkoan Euskal Herrian non dagoen ikasiko duzu, baita dituen probintziak ere bai. Baina horretarako lehenik eta behin koka gaitezen pizkatxo bat. Lurra planeta borobila da. Eta jakingo duzunez, ur gehiago dago lurra baino. 3 laurden ura da, eta beste laurdena lurra. Ea, hobe ikusteko marraz dezagun folio lau batean. Orain ezagunagoa zaizu, ezta? Ur kantitate itzel hori ozeanos, itsasoz eta beste batzuekin osatuta dago. Lurra berriz 5 kontinentez osaturik dago. Ea, jakingo zenuke non dauden? Borobil ditzagun gutxi gora bera. 1, 2, 3, 4, eta 5. Oso ondo. Errazagoa izateko ura kendu diot hurrengo mapari, eta kontinenteak soilik izendatuko ditugu. Beltzez dagoena Afrika da, gorriz dagoena Amerika. Urdinez Europa, horiz Asia, eta perdez Ozeania. Europako hegoaldean Euskal Herria kokatzen da, hurbil gaitezen. 4 probintzia Espainia aldean daude, eta beste 3, horiz daudenak, margosturik Frantzia aldean. Muga hortan Pirineo mendikatea dago. Hegoaldean dauden probintziak Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa dira, eta iparraldean daudenak Lapurdi, Behe Nafarroa eta Zuberoa. Argi duzu orain non dagoen Euskal Herria? Ez zaitez ahaztu. Gai honen inguruan zenituen zalantzak argitu izana espero dut. Parteka ezazu zure inguruko lagun, ikaskide edo gurasoekin, eta horrela haiek ere laguntza jaso dezakete. Bideoa baliagarria izan bazaizu, ezaztu zure botoa emateaz. Hurrengo orduetan argitaratuko ditudan bideoen berri izateko harpidetu egin zaitezke. Gogoratu, jakintza guztia klik bakarrean.